Ongi etorri Txoriene sasoi honean saiora, arratsaldeon Zigor. Arratsaldeon Jaione. Bueno, gaurko proposamena zuretzako modukoa da, batipat autokarabanerekin horti joaten zarenean, nik uste ongi etorriko zaizula. Niri zuri ere ekarrizu proposamen bat autokarabana mundu ezautzeko eta biharko gunean Euskalon ordaki erosteko bat. Zekintzeak baditue bertan? Ez, eskandan dixauak, ez dute, hori zekintzeik ez, oindik ez. Eskatu eskuri gol bai, Agian, baina bueno, tira, arira. Gaurko errezeta, gaurko proposamena zakotea da. Zakotea zer den fiambrea, hau da. Esan genezake, saltokietan ikusten dien olako York moduko edo fiambre bat, zakote bat. Ingo dula, kasu honetan indioiarraren esaten zaio hor azpizuna edo, hola saltzen da. Barruna aldean da. Eta bueno, zer duen berezitasunetik honek guk gehituko dizkiogun osagaiak bakarrik izango ditula. Ez ezagunek ez behintzat, denak ezagunek. Hortarako alde batetik esan bezala hemen indioiarra, bestetik 6 azpi xerra irugiarra, arrautza bat, gatza pistatxoak, baratxuri lehorra, hemen espezia batzuk nahi duzuen, hau da geruza itxeko, hau ez da barrun joango, bai? Hemengo bi espezia hauek izango die geruzari kolore txiki bat emateko eta bitarten zapore hori gaineen bakarrik izateko. Zeintzuk dien, 5 espezia txinatarrak eta piperrautx gozoa. Piperrautx gozoakin bakarrik nahikoa da, baina beste gozo puntxu bat ematen du. Hortaraino nahikoa da gaurko esan dezakegun errezeta printzipala itxeko. Eta gero, entsalada moduko bat atonduko du, zeren eta ideia da honekin, erabilera bat baino gehiago itea edo ematea. Hortarako, entsalada itxeko horratzekaden dauzkigu barazki batzu, uraz atomatea, zein esango dut, aguakatea eta gero hemen du saltxa berezi. Saltxa hori zein izango den, ez da maonesara iritsiko, baino bueno. Emultsionatu ingo du, irabiagaiun, jogurra, ziapea eta eztia kasu honetan. Olioarekin, eta, hemen limoi zaporea bertan dugunez, listo, inda dago. Hemen baten inda daukegu proposamena. Etxean zakoteak egitea ez da horren zaila. Ikusiko bazen zein erreza den, eta gainea, behin indakoan ozkaiun 5 bat egun edo eharki irauten digu. Eta gero zer dauken honekona, ikusiko duzun bezala, olako dadotxo batzukin, eta entsaladeri gehitu diezazkio gukela, edo bestela, plantxan rirra, zigilatu, eta ondoan nahi denarekin zerbitzatu. Horitarteko gaiteko, bikain. Bai, denbora ematen baldin badit, errezeta txipi bat ingo deu, txiki bat, hau da, 2. mailakoa esan genezake, eta horrekin ingo deu ogitarteko ez baino, olako sushi moduko batzuk, sasi sushi. Sasi sushi? Sasi sushi. Oso, Sanson juntzan. Zein zan Sanson? Sanson zan? Bai, enoda zen gazten. Gazte gaztetan dan gazta, guztetan gazta. Hoxe. Hombre, euskal desaera, zaharra betikoak. Bueno, orduan, lehenengo, zer rimar du? Prozedura, erraxa da. Alde batetik, irugiarrea bai frigituko dula edo zigilatuko dula, berez ez du beharri, zeren eta hemen egosketan ordu beten ingo litzaiguke, baina beste zapore bat emango dio. Beti ere, txigortu ondoren zapore hori altxatu iten da. Orduan, hemen frigituko du eta jarraian ingo du olako robot batean edo, birrinduko du, oiasko edo, kasu hontan indioiar paparra edo azpizuna horrekin. Ez baldin baduzu olako robotik zuen harakinari eskatu diezaiokezue, birrintzeko edo bestela xeetzeko. 2 aldiz, 3 aldiz pasatzeko esan, eta listo. Momentuz, honekin hasiko naiz. Oso, ondo. Hoiek esan da, eta jake, hoi asko aipatu duzun, eta indioiarra, indioiarra pixkanak ari da bere tokia irabazten merkatuan, baina, esan dezagun, beti ez, hoi askoa, osasuntxua dela, proteina, koipe gutxi, proteina desente, aminoazidoak eta dana, baina indioiarra, hor badu ikerketak, hoi askoa baino, hobea omen da, denetan, izan ezik fosforan pixkat gutxio dauka hoi askoa baino, baina benetan interesgarria dan, elikagai bada, proteina pila daukalako, koipe gutxi dauzka, kolesterolan dago behona da, eta gaur egun, gero eta ohikoagoa da, ze oin arte lehen, normalean, beti, hori zakote moduan, fiambre moduan ezagutu izan da, ez da, horiek segun, erosten dina batzuk ondo gongo dio, ez batzuk almidoiak eta botatzen zaizkio, eta etxean eukera izan ezkero egiteko, hobe. Baina freskuan, gero eta, gehiagotan ikusteko aukera daukagu, eta horietan
aldala beti erosi ezazue, ez hauek daukatena ja piperrautzak eta gehituta eta olakoak horrek azkenian botatzen diotena ez dakigu zer da. Erosi ezazue freskoan eta erosuek erabilera pila bat. Hoi asko erabiltzen duen berdin-berdina. Azkenian, paparra inaldugu hartuta, paparra bildu eta labean erreta temperatura basuan egin da xamur-xamurra geratzen da, istarrak bebai labian erre alditugu, txingarretan parrilla da bat egiteko ere bikaina dira, gero dago kontra esan da, istarra izango zen pekalde hau, hori aragi gaina neko gorria da, eta hori gixatuan, gure etxean gixatuan pila gustatzen da. Ume gaina errez egiten da, azkar egiten da, aragi xamurra biguna geratzen da, eta egiten mazue zuen betiko aragi gixatua, txalan egiten duzuena, berdin-berdina, egiten baduzue, indio jarranen izterrakin ero, bikaina eratzen da. Egalak ere, parrillan egiteko zoragarria dira. Eta, bueno, nik gomendatzen dizuet, prezioz oso ondo dagoela. Momentuz behintzat, bai. Ere, agian, modan jarri eta gorakadan. Bai, hori beti gertatzen dana, hori da. Txorienen guk abina hemen sustatuko dugu, eta kabo, eta hemendik hilabete batzuta da, prezioan igoko da, auskalo norai. Baina ez, egia esan, prezioz ondo egoten da, eta, bueno, tal ezberdinak, eta nahi izan ezkero klasiko handi bat, hau, beteta labian erreta. Hemen ez dago itxuraik hori eiteko, ez? Holan, indioia labean erreta, baina, bueno. Aukera, dena. Kontu txiki bat, hemen, ikusiko duzuen bezala, fastiak edo olako mintz batzuk badito, egi esan gero hau, bokadu goxoa nahi deunez, hobekentzea. Indezakegu alde batetik, oain, momentu, labanakin kendu, edo bestela behin birrintzen dunen oso erresa da. Eskuekin harakatu eta tira. Baina kendu, mesedez kendu, hobekiko gelditzen da eta. Baina, olako zakote eder bati nahi du, gozatzeko. Eta zakotea, hori, zuetako gehienentzako hitz, arraroa, aurreneko aldia entzungo zenutena, beste batzuk, agian, igual, entzun da izango zenuten, lehen, esan duena jaionek, fiambrea, hori izango zen zakotea. Alain garai batean, fiambrera, oin ja, tuperra, norbaitek esate aldo fiambrera aurrego. Zautuz, jende guztia danak esate, bai, tuperrean ekarri, lehen garai batean, janaria fiambrera nematen da, zakoteran izango zen euskera. Eta eskerrak, bida, soldaduzkan ere motxila bat eramaten zen, ari ez dut esango zer deitzen zitzaion. Eskerrak garaiek aldatu dien, eta, bagoazen ikasten. Bai. Bueno, zakote hitzarekin jarraituz, Argentinan aurkitu Buenos Airesen biden da, zakote deitzen dienak. Eta batek, ikurriña eta dana lugu azpian dauka, eta hainan, zakote, almacén de fiambres. Argentinan, badakizuan euskal diaspora oso handia dela, oin bertan euskal etxeak eta munduan zean 100 piku daude, 150 gora uste dut, eta Argentinan bertan, 60 daude. Pentsa, zenbat euskaldun, bere garaian, lana bilatzeko, karlistadak tarteko, 1920 urtean, hainbat eta hainbat euskaldun bertara jontzien, eta negozien lanean, gehienak, hartzantza munduan, da ardikin eta Patagonia aldean da ibiliko ziren, eta, horrek ze ekarri du, bertan euskalduna, politika mailan, kulturan eta, hainbat eta hainbat, oinorde gaizki egongo zan esan da, ez? Ondorengo dauden bertan hori. Zaten da, Argentinako populazioen 110 euskal odola daukala bere zainetan, eta gainera arro eramaten dute. 110. 110, bada, Bada, eta gaina beraiek rebindikatzen dutela, euskalduna direla, eta horietako asko euskal etxetan batzen dira, hori, euskal dantzak ikasteko, euskara ikasteko, mustxapelketak, gero ia denak izate dutolako frontoi txiki bat, eta eskupelotan ero jolasteko, eta, batzen diena, eta holan, Ego Ameriketa guztian, Venezuelan, Kolombian, Estatu Batuetan ere bai, eta horri biltzen dira. Perfecto. Errezetan, zer gehiago? Momentuz ikusten duen zuen bezala, bi osagai nagusik edo, bertan batuta daude alde batetik, ikusi duzuen bezala indio jarra, eta bestetik irugi jarra. Oain zer gehituko diogun, arrautza, gero honek bildu mardo, kompaktatu edo lardo, trinkotu. Orduan, hemen,
Arrautza kraskatu irabiatu gehituko diot. Jarraian ze gehituko diogun gatza eta baratxuria. Hau dena birrindu ore batin eta aterako du beste ontzi batetara eta pistatxoa gehituko dizkiogu. Pistatxoa osorik eta eskuekin landuko du. Olakoetan be, Jaione, nik olibak eta inoiz bezartu izan di, ez? Ez digoten olako sakoteka antzekoak. Batzuk olibakin baita, mostuta eta olibak bertan. Mortadela. Betu, hori bada gauza, mortadela, nik, olako gauzak erabiltzeitu danean, da, sakoteak eta gustatzen zait, bada, kalidadekoak eta. Mortadela, esaten dana, ona konfiantza ematen dira, ez dut inoen aurkitu, eta semiak esaten dit, sekelakoak eta holan, oitartekoa eta ino, mortadela, eta aita mortadela nahi dut. Baina ikusten ditudan mortadelak, enote, gehi komentzitzen. Bai, takit. Ez urdai azpiko ona badao, urdai azpiko egosi ona ere badao, eta oie, baina mortadelak ikusten ditut itxura... Hor bazen bat txiste bat, ez? Joaten da jatetxe bat eta bakaiu ikustu eta oi konfiantzakoa, bi astea mazkemen gurekin. Pentsa ze konfiantzakoa den. Hori klasiko ondio bada, sukalda ditzan. Bueno, sakoteak jarraituta, bai dala gauza bat, nien lagun bate dauka, bere etxean igandero, afaria hori izaten dela. Hartu, horako batxoixua, urdai azpikoa pixate baita, sardinia lata batzuk iriki, erdian, ogia, gazta pusketat, eta da, pikoteoa. Kozinatu, ezer. Hartu, ireki, jarri plateretan, eta mai inguruan, semiak olan aje pixkatekin, eta hori izaten da igandetako afaria. Eta ez da txarra, Eta hori autokarabanan jaz esanik ez. A ber, non dugu autokarabanak? Jaione, zuk askotan zirikatzen hauzu, autokarabana gora, autokarabana bera nabilela, eta bueno, niri eta mundu guztian gertatzen den zerbait da. Boom bat egon da autokarabanen inguruan, pila bat ikusten dira, eta bueno, horren arrazoia jakin nahian, ona etorri gara, autokarabanaz nortera, eta ea bertan, ze kontatzen diguten. Arratzalde honik, lehenengo galdera, ze gertatu da? Zeratik mundu guztia da bil orain autokarabanak bilatzen, toki ez dago erosteko ere, ze gertatu da ere? Bueno, es que daramagun urteen ondoren, pandemia, guztiok etxean, jendeak nahi du atera, paisaiak ikustea, askatasuna, gauzak ikusi, eta, ibilgailu hauek, hori ematen dizue. Beraz, jendea, pizkat probatu du orain, eta guztioi gustatu zaigu. Eta zer eskaintzen dio pertsona bati olako, esan duzu, ez? Askatasuna, eta ez? Honek dena ematen dizu, ez? Bai, eske askatasuna. Nahi duzun tokira, jun. Nahi duzunean, jun. Nahi duzuenekin, jun. Honekin ez duzu erili behar reserva bat indar dut, gero ez dakit anulatuko dan, eguraldia. Txarra egiten duan? Bueno, ara noa. Hori da, gainera, orokorrean, jendea ditu bere etxearen alboan, eta, bagoaz asteburu honetan zarautzera, venga, bagoaz. Gainera, ez dakit, ez orain, toki guztiak ipini dituzte guneak ibilgailu hauek ipintzeko. Bai, hori bai egia. Ni, herri txiki batean bizi naiz, eta nik gainera egin dut, eta ipini dugu gune bat, zuen herrian? Ebroren alboan, guztia ikusteko, dauzkazu binak eta dauzkazu ere bai, Zu aukera da, Buma, egon da, Jaione, buma. Gero eta, jentea konturatuko zain, gero eta autokaran ageia ikusten diortik, eta hemendik urte baratzu barru pilo basalgai. Ikusiko zu. Hori da zure aurrikuspena edo batizioa edo... Jaione, gero askokin hitz egiten duzu eta autokaran bat izateko, lehenko eta bain denbora izan behar duzu. Eta jenteak erosten du, eta bai, egia da, oin, askatasuna eta hori ematen dizula, baina gero espaduzu erabiltzen, ez du merezi. Eta jende asko oin txandaka lan iten duela, azte bukaretan, lana tokatzen orduan ezin du erabili. Eta azten da azkenean bukatzen du, oporretan bakarrik erabiltzen. Eta oporretan bakarrik erabiltzeko, ez duzu amortizatzen. Orduan, ez dakit ba.
Hori, azte bukaratan ematen dugu. Denbora izan eskero da munduko gauzarik onena. Denbora izan. Eta zuk amortizatzezu? Nik azte bukarero kanpoa. Alda nenia. Noski. Claro. Osongi. Eta zein dut azte bukaretan ba? Hau da, etxea eroriz geho, zu etzatula harrapatuko azpin. Ba espada ere. Gogoratu hemen gehitu ditun osagaiek izan diela. Indio jarra, irugi jarra, baratxuri lehorra, arrautza bat eta gatza. Jarraian, pistatxoa. 50 gramo nahikoa di, Hemen badezpada gehiago jarritut, bueno, ohikoa delako, ez? Klasiko handi bat. Bai. Eta arrautzak hor zein bildu, ez? Gero Bai, egostean da. azkenen hori da. Biltzeko lana eta... Eta listo, pare bat buelta eta ona dijoa. Lehen esan bezala edo aipatu bezala, Bai. bi espeziak nasiko ditu, eta honekin ingo dena da geruzatxoa, kanpoko geruzatxoa. Bai. Kolorea emateko eta, bueno, holako zapore, eta zaporea, bai, hombre. Bai, sotil bat edo, Bai. Bitu. Piskat. Eta hori kanpoan gehatuko da, bale. Bai. Oza, ez da gehi holan, ez da adobatu bat esaten dana. Ez. Gero gainetik ere pixkat botako diogu, baina Vale. oso sotila. Plastiko hori berezia jaione. Bai, eskerrik asko gogoratzeagatik. Hemen, ohar oso garrantzitsua hau da. Plastiko filmak daude bi eratakoak gehien bat. Bat, mantentzekoak, hau da, fresko mantentzeko edo bere hortan, ozkaiurako dienak, eta gero beste batzu daude laberako edo mikrowin labean sartu daitezkenak, temperatura jasaten duenak. Hau, hoietakoa da. Kontutan izan gero, egosketa bat eman behar diogula, beraz. Bueno, eta guztet, hirugarren bat ere badaula, PVC gabea. Bai, eta dute? Bai. Guk jatetxetan da normalean hau erabiltzen da, ez? Azkenetan, badaude, gauzasko temperatura basuan egiteko, lehenengo hor biltzen dira, eta gero horako boltza berezitan sartzen dira, baina temperatura tartean egon behar bada espada, ze azkenen, temperatura asko bestu hartuko. Esaten dute beste horiek biltzekoa direna bakarrik, holan pixkat, ez osasungarri izateko temperatura handi hartu beharko lukela. Eta normalen kozinatzen dugunen, hau labean ez du sartzen. Egozingo du. Baina, erabilezazue bestea. Badaukagunez, eta beti normalen eskura egoten danez, ez da kostatzen ezer. Eta, bueno, nik uste... Bai, guazen, gauza kondo ikia. Oida. Arrazoia, nik enun zer esan behar. Isilik edo, txikita. Listo. Hemen, hau, maneiatzeko garrantzitsue eskuk olioakin bustitza egiesan, hola, etzaigu, honako aragirik itxatxiko gainekoan. Bueno, eskutara itxasiko litzaiguke, eta ez da erosoa eta ez da atsegin egiesan. Oain, esku garbitu, zapaldu pixkat, eta ero gainetik bota behar dizu. Masaje txiki bat, bai, hau da gehien bat olako zulotxo guztioik edo isteko. Esku garbitu, gainetik bota, eta gero karamelu bat bailitzan itxi behar da. Txoixo bat egin behar duzu alegia. Karamelu bat. Karamelu batek bi hartzak ditu. Txoixo batek... Bai, segun, soka besterik ez baldin bako zu, bitati lotuta. Nuixe. Karamelua. Karamelu tamainakoa, erra. Ion baten egin behar dugu, karamelua, txorien. Okerrez baldin manabil, gorrotxategik inzitu. Bai, inzitu, malmasiakoak. Bai, inzitu, ikusi gendun zeidan prozedura. Bai, oida. Bueno, guain, estutu, eta gero, oida. Berak hartzen du forma, Oida, karamelu zarra. Eta honi emango diogu beste plastiko geruza bat gehien bat gero hor alik eta ur gutxien sartzeko. Beti zehoz esartzen zaila, beraz. Bai, eta izan ezkero, holan bildu, eta ero izan ezkero etxian, utzean enbasatzeko gailua, bai, haize, baina presioa guztiak kendu gabe jaione. Eiten dana da, zobagizu horrek utzean itekoa daukate presio ezberdinak. Eta badago bat dala, haize pixkat kentzen dio, ez dio kentzen dana, ez dio istutzen. Gainekoan hamburguesa izan. Hori da, zapaldu egiten du. Hor jartzen duzu, ez da, bada 0,4 bar, ero 0,8, ez? Hori, segun zenbat presio egiten dion, orduen horren ara egiten dio haize pixkat, eta egiten duena sigillatu poltza, eta ez du urtzen horre ura sartzea. Hori hemen ingen duen foa, berdina ingen duen. Hor hartu, sigillatu, eta erolako poltza batean. Baina, bueno, Argentinara joangoa berriro. Argentina esan da zer retortze zaiz zuzuriko gora. Ez nahi zinez izan ez dakit. Maradona.
Zein eta bera. Parrilla. Hori bai. Hori lehenago. Maradona baino lehenago. Aragi jale guztiek, nik uste dut, amesten dutela behin ero behin Argentinara, ero Uruguaira jutea, zeku, Uruguaien egon ginen, itxatzita dagoela, eta han ere, jatetxe guztietan parrilla zeukaten, han, kriston parrilla hundia, eta aragia daukate bikaina. Uruguaien 3 milioi biztanle, 12 milioi abelburu dauzkate. Dios. Pentsa. Segundu bat, hau ozkaiura doa eta 2 orduko pausaketa emango diogu. Vale. Guk aurrez beste bat indeunez, ingo deu aldaketa. Txintx. Hori Uruguaien, han aragia pila, eta Argentinan, daukate aragirik onena, hori bai, gure gusturako aukera gehi egiten dute. Egunen baten Argentinara juten bazarete, eta nahi bauzue aragia guk hemen etxian gorrizka jan erdian, esan behar diozue, gordinik nahi duzuela. Baina gordinik. Zean jatetxetara sartzen zatenean, ja ezer eskatu baino lehenago, parrilla beteta da. Hori zango zen, ja... Bai, trinkotu da. Bai, 2 ordu, Barrura. Zenbatenpura? Ordu bat. Eta hemen, beste ohar garrantzitsu bat honen egosketarako. Bota. Irakite prozesuak ez du borborkarik behar. Ikusten duzuen bezala, ez dakit ikusten den, burbuia txikik atatzen nahi da. Hor, poliki. Beraz, sua mantentzeko hor jokatuko du. Guk batetik 19irako bide hortan behatzin daukegu, ikusiko deu batillo, bat jaitsi. Eta tapak imitxita. Oso garrantzitsua. Bale? Bai, eta hor mantendu. Eta guain denbora jarriko diogu. Bale. Eta ero hau egin behar da, ero... Txoin segundu bat, Bai, esan. Hori, esan dakoa, Argentinan, aragia ja han izaten dutela egiten, hainbat denboran, eta beti ondo egin da. Eta hala ere oso goxua egoten da, baina gehi egiten dute gure gustorako. Eta orain, jatetxe berri bat ireki dute, dena parrillan, baina vegano egiten dutela. Ja, hor, tendentzi berrik eta etortzen dira, jendea, aragi jalea dala ez da beti izatu da, aragi jalea, ez. Barazki jale gehiago, gero eta gehiago daude, eta, jatetxe bat induten, dena, barazkia besterik ez dutena atatzen, txingarretan nina, zoragarriak ere bai. Eta sukalde bikaina baku zeinek izaten dituzten? Bai. Nik segundu bat eta datu txiki bat. Zer dako horren ingurun, bota? Veganismoan ingurun eta bat Argentinako kasu hortan, edo behintzat horko daturi dagokionez. Argentinarren 10% euskaldun izango da, baina 9% da? Barazki jalea. Tamainen, ia. Eta horiek kabara jun behar die. Kaba herrian da, jatetxe hortara. Eta beraien errezeta mundiala zein da? Txorizaurio. Hau da, tofuarekin deindako txorizo erraldoi bat, olako txoripan antzeko bat, eta antza hori ateratzen dizutenean, behiratzi zu behitara, eta esate txikito, erosuero ni hemen maitik eskara bizirik ateako. Eta olako gauza prestatzeko, ondo prestatuta zein daude, autokaravanak. Barrutik ikustea nahi bat? Baina. Guazen Gasteiz aldera. Trago elegantea da, Iker. Hau da, ja... Full ekip esaten. Agar, Iker, autokaravanak gutxi gara era, tamainan arabera ezberdin daude, baina 10 metro karratu. Zer daukagu? Zer da, etxe bat bezala? Eske oso ondo esan duzu, etxe bat bezala da. Bioe, etxe bat bezala, egongela bat, sukalde handi bat, nahi duzun guztiarekin. Sukaldea labea eta dana dauka. Labearekin, Hauek zer daudekate, depositua, urgarbia eta noiz. Hori da, dituzu bi deposito. Urgarbiak eta, hortik arraskati juten denean uranak, Hori da. Gero, oskailua. Oskailua, 150 litroko oskailua. Oskailua handi bat. Eta gero, komuna eta... Komuna eta dutxa, separatuta. Honek, elektrizidad aldetik eta holan panelak ero izaten dituzte, hori nola izaten da? Beti, ja normalean guztiok ipintzen ditugu, dituzu bi aukera, edo kanpinera joan, eta hor... Entxufatu, edo guzti panelak ipili. Dago jendea, mikroondas bat ipintzen dutela, normalean hemen. Telebista. Etxe bat. Etxe bat gurpilekin. Hori da, gainera guk saltzen ditu asko bizitzeko. Jendea bizi dut honetan, Bai. Mira, ez da leku txarra. Miniaturan, ni olako baten... minimalismoa. Maria Zurrena, ni olako baten bizi aldaz.
Eta balo, jende pila bat olako autokaranetan bizi dira, gero eta, bueno, jende guztien dira, azkenean dana daukazu, autonomia guztia, baina katxarrua. Pero oparituko dia solako bat. Bai, bueno, aldizta zortik. Bueno, a ver, plasta, listo, bukauta. Hemen, bai, kontutan izan, honek, behin, epeldutakoan edo beste pausaketa bat behar dula, kasu hontan, honena da, egun batetik bestera uztea. Ozkailuan, eta benetan trinkoa gelditzen zaigula. Ikusten duzu bezala, zehoze, ura hor zehoze sartu, baina, bueno. Bai, itxura ona, Bai, eta trinkoa, benetan. Bueno, guain, saltza ingo du, bai, gure entxaladantzako saltza berezi ingo du. Hortarako hemen jogurra, barrura. Bai, baina honek azkenea zuk esan duzuna. Hau loditu ingo da, gero. Maonesa bat bezala. Ez, ezain beste. Bai, baina nahi izan ezkero nahi izan zuen. Olioa segun zenba botatzen diozun, azkenean hemen maonesak in izan ditugu esnearekin. Jogurran 100 zer da? Hogei hau, esnea. Orduan horri, gero, bota ezkero, olioa desente, azkenean loditu ingo da. Hori da, baina hemen, hori da, osagaiak gure saltxarako jogur bat, 125 gramo izaten die kasu hontan, pare bat koilarakada ezti, edo bestela ziropa. Ziropa ere onartzen da, berdin. Eta ziapea, zizi. Hau da, mostaza. Mostaza eta eztia. Ona. Bale, hori barruan, hemen. Ikutu bat limoi. Hoi da. Eta bestela limoizukua, Hori bai, limoizukua bota behar baldin badiozue, amaieran bota. Gainekoan ez do emultsionatuko edo gutxi oso likidoa geldituko litzaiguke, hasieran botaz gero. Bai, baina olioa izatera hori. Hori da, hori dauke ona honek. Eta daukana da, limoi indar bat. Izugarrizkoa. Nahi. Hemen. Hasieran botako diogu olio pixkat eta gero gainontzekoa gero joango gagaitzen, bai? Beste argentinar personaia badaukat jaione. Bueno, zuk ez dakit Mafalda. Baita. Beitu, ia horren, bueno, Mafalda famatagoa da, nik uste dut. Baina, a ber, adin badaukagunok, nik uste dut gehieno bere abestia badakigu. En un pueblo italiano al pie de las montañas ez dakit nola vive nuestro amigo. No te vayas, mamá. ¡Marco! No te vayas de aquí. Adiós, mamá. Pensaré mucho en ti. Joder, benetan, buruz daki. Pentsatzen dut eta hasita letra guztia botatu desatu. Ja, baino gaina jartzen jozu. Baina, eske, no te vayas, mamá, hori horre jartzen zagolan, Zu, jarriko za, ba. Zu jarri zara, hola, garione. Botako izotero. Ez, lasai. Bueno, Markon historia, ezagutzen ez duzuen entzat, gaztea zareten entzako, hori marrazki bizi batzuk izan ziren, Marko Italian bizi zen, eta, bueno, hor hitz egiten du pixkat, Italian egon zen, garai berdinen, Euskal Herrian garai antzekoan berdinen egon zen, imigrazioetaz hitz egiten du, nola italiarrasko joan behar izan ziren Argentinara, Hego Ameriketara, eta euretako asko Argentinara, eta Marko, juntzan bere aman bila, eta, bueno, Argentina guztia, lehenko Argentina ino joan Italiatik, eta ero, Argentina guztia alderik alde zeharkatu zuen bere ama bilatzen, bere tximu Amediorekin batera, ez? Mi mono. Amedio, jo. Horrekin, betxo, azkenien, zerbait ikusi zenuen. Eta, bueno, egia esan, nahiko tristea zen. Pentsatzen hasten naiz da, abentura pila bizitu izan zituzten, eta, bueno, ideia bat dituko Heidin antzeko marrazki bizidunak ezin gara, hartakoakola, baina, bueno, kasu honetan, Marko eta... hor daukagu, asko, buruan da osuetako asko hor kantuan hasi zaite, seguro. Bai, baina bakizu ze pasatzen den, ni naiz gehiago beste belaunaldi batekoa eta euskarazkoa sartu zenekoa daudela hor adibidez, honako potxokiak, gero badao... Gupitufo, esan duen. Gupotxokik, hor pile bat, azken zinen. Eta horiek, guk lehenengo euskal marrazki izunak, Arale, Dotakon, eta ez dakiz, Aralele, txan... Eta Arturo Erregea, ezagutu genuen, eta, ez da izan gehiago, mordoska bat. Eskerrik asko. Horea, gatza pixka gehiago behar duen edo. Mundiala. Oso goxua bentan. Bale, bueno, zakote irikitzeko ordu iritsi da. Eta hau, iriki eta dadotxotan moztuko du, baina bueno. Hau, xerrak olako gailu bat izan ezkero, bai ez?
dakitena da, olako xerra moztaietako bat, autokarabanan sartuko litzateken. Autokarabana barrutik bale, eta kanpotik eta zer? Bueno, autokarabana ezberdina da, modelo ezberdinak, tamaina ezberdinak, eta horiek ere, ikusi genituen. Bueno, Iker, autokarana barrutik ikusi du, baina, ze modelo autokarana dauzkau? Ze batzuk ezberdina dira beste modik, ez? Bai, dituzue ezberdinak. Hau, por ejemplo, perfilada bat da, hemen dauzkate bi karakteristika fundamental. Hau, perfilada bat da, orduan, bigarren oea, ez da bestea bezala, hau, geisten duzunean, sala gainean erortzen da, eta hori da. Desberdintasun bakarra, kaputxinekin, kaputxinak dituztela, oea, bigarren oea, hemen goian. Gainean daukatela, bale. Eta sala beti libre da, hori da. Dena berdina. Zema lagunetzako izaten dira lagu autokarabana gutxora? Orokorrean, 4 edo 5 pertsona. Normalean, 4. Perfiladak 4, eta kaputxinak 6 edo 7 pertsona. Bueno, orain hemen, hauek izango ziren, lehen ikusi duguna barruti moduan, ez? Perfila, hauek izango ziren integralak. Hauek integralak, ja. Jende, ja eleganteak. Bueno, ja pizkal garestiagoak dira, baina, bueno, igual erosoagoak dira, esan dizuenan bezala, oza, toki gehiago barruan egoteko, ez? Baina ez da toki gehiago. Erosoagoa da, bigarren oea, geisten denean, egon gela daukazulako libre. Bale, besteetan ez. Eta beste dana berdina. Eta hauek dira, zenbat, 2 lagunentzako? 4 pertsona. 4 ez, 5 pertsona igual, baina normalean 4 pertsona bakarrik. Bale, eta gaur egun pila bat ikusten direna, Iker, kamperrak. Bai, eske izan da, bueno, impactu, eske izan da, vamos, izugarria, bai, pila bat ikusten dira. Eske, orain dela urte bat, eske ziren ikusten. Eske ziren ikusten, eta orain, pues bueno, jendeak pizkat probatu du, eta, bueno, ja animatu dira. Baina, bueno, txikiagoa dira, esan da, toki txikiagoan bestean berdina daukate? Bai, hori da, sukaldea, egongela, komuna, dutxa, eta 4 pertsonetzako oeak dituzte. 4 entzako baita, holako baten, 2 litera doble, eta, bueno, pues eske 4 pertsonetzako. Bueno, eta aparkatzeko eta toki gutxi, eta etxean izateko be, hobeto, ero? Hori da, hau, pues eske furgoneta bat da, azkenean furgoneta bat da. Eta hauek tamainara egiten ditue, hau da, nik eskatuko banu, hainbeste metrotakoa nahi dut? Egin ez dizu egiten daude, modelo ezberdinak, tamaina ezberdinetakoak, eta ero baita barruko distribuzioa aldatu egiten dizute, segun nahi hau dituzu litera gatzen, litera, nahi hau dituzu oea handia, eta familian tamainan arabera hartu behar duzu bat, ero bestea. Edo ni ezkerra naiz, eta ni nahi dut talde hontan arraska, edo nahi dut talde hontan sukaldea. Bai, hori aldatu egiten dute, aukera daukazula... Edo ni naiz... Baina hori ja ez beraie, hori fabrikan, fabrikan marka bakoitzak bere autokarana dauka, eta gero distribuzio ezberdina jartze dizkizute. Ez zuk idatzi eta nire jarria zu ezkerrean, ez. Olakoa baldin badute ondo, eta bestela... Adiós mama, pensare mutxeti. Vale. Bueno, nizutzako proposamen txiki badauket, baina hemen, lehenengo eta behin ikusi duzu zakoteari honako xerra batzuk atera, eta dadotxotan moztea besterik ez dela. Jarraian, entxalada atontzeko alde batetik uraza, askotarikoa kasuentan, aguakatea xerratan moztuta, tomatetxo batzuk, eta hogi, kostroitxoak, ez dakit nola esan, ez? Hogi txigortutakoa edo besterik gabe. Eta gure saltza noski. Ideia, hor bada Euskadi Irratian irratsaio hau, dena Norteko ferrokarrila. Bai. Ez? Ona. Oso ona. Bueno, ze iduritzen Norteko autokarabana zigorren eskutik. Eta, txangoak, eta irteerak, eta horrein buruzko guzti olako podcast batzuk iten astea haukezuzuk. Eta nun ibili naizen da hori, eta jenteari erakutsi, eta zer ikusi, eta zer... Bai, hortan gaine. Behitu, zuk jarraitzei juzu moduan nolan, jarraitzei juzu sarean, Instagramen da nola duden errezetean eta, daude pila bat, ibiltzen dira, holako, kamper nomadak, ero. Eta hartzen dira, autokaranekin ibiltzen dira, eta juten dira, gelditu dien toki bakoitzan, esate, hemen iturri aurkituko duzue, hemen umendako parke txiki bat dauka, beste hemen loiteko lasaia da, ero. Olako pilat eta aplikazioak ere badauden, non esaten dizute, herri bakoitzan, herritan dauden, parkin honak, autokaran eutzi alizateko, ero non loen, eta gaur egun gero eta herri gehiagotan daudena da, parkinak, horrik errek esaten zuena, parkin bereziak,
Olako intzak, ja, urakin eta denekin. Eta horrez ze itxura daukan. Eta badau elektrikoik? Autokarana, egongo da. Nik ez dut esatzen, nik ez dut egin artetanako lan, baina seguro horre atako itxustela, hibirridoak edo, seguro baiet, egongo dela. Bueno, saltza, venga, iopala. Horrek gaina holan ematen du ez, Txesar entzaladan antzeko bat, Ba, hau ez da Txesar. Ez. Hau txoriene da. Bai, ze gazta, ez dauka, bakizu, Txesar entzalada saltzak, gazta, parmesano gaztan eman behar duela, eta honek ez dauka inungo inbidirik ari. Eta zuk nahi badezu sardeskatera, eta ja, ozkatze besterik ez da falta. Minuto 1. Hoi da. Honi intxaur batzuk, sesamo hazi batzuk, urrak, pinaziak, frutxule hor bat, primera joango zaio. Eta afari bikaina, placer bakarra holan. Lehen esan duan, azkenean zakoteak horretako joku ematen du. Hartu iriki oskailua eta itxau batean? Hau hartu, autokarabanako ate iriki. Izarren maindira ezpian jarri eta... Zeran esaten da, horri deitze zaio 1000 izarretako hotela. Bai, eta gu urte arte biziko ginek eola. Gutxinez. Zer, plan B bat. Oso ondo, maite ditugu. Plan Beak kasu honetan ere, hau, autokarabanan jateko bikaina, eta etxean ere bai. Arraxa. Nola hobetu? Eta garrantzitsua, nik uste hau dela, ogia moldeko erabiltzen dugunean sarta egiti pasazazua. Beste gauza bada. Bai, hau da, patata tortilla kipularekin, bai. Ogi hau, sarta egiti pasata. Eta nola montatu behar duzu gero? Bueno, sandwich bada. Gogoratu, bakoitzak nahi eran montatu dezakela, baina gure aukera zakotea aprobetxatzen izango da. Hemen ez du aipatu, eta datu garrantzitsua da, honen iraungitzea zein den edo aipatzea. Ozkailuan 5 bat egun gehienez. 4-5, bai? Baina, egia esan, gaur inden zati guzti hau, ja, hemen janda. Beraz, ez du argi gehiagorik ikusiko horrek. Bueno, montaketa alde batetik saltza aprobetxatuko du, gehituko diogu zakotea eta gero beste ogitxo baiarriko diogu. Gainetik zer, barazki batzuk, letxuga edo esaten dena uraza, aguakatea eta gero nahi baldin bada surimi pixka besterik gabe. Vale. Ba, honek agur itxura hartzen ari da hortan, Ikerregandik ere agurtu ginen, eta hemen daukazue gure azken bideoa. Iker, bukatzeko autokarabanak erakutsi izkizu, saldu bai, baina alokairuan ere jendean mugitzen da asko, ez? Baina asko, eske gaude, egunero emailak hartzen, telefonoaz hitz egiten, daukagu gainera orain pertsona bat bakarrik alkileretako, eske boom bat da bezala, eta jendea ona etortzen denean, eta inoiz ez bada montatu Horako batean, oberena da igual, lehenengo probatu, eta gero gustatzen bazaizu, pausua eman. Hori da. Oso, Iker, eskerrik asko. Zuei, etortxegatik. Eta aurren arte, nire zuen arte. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko Iker, eta eskerrik asko Karabanas Norte, eta zuek, bakizu, informazio gehiago nahi izan ezkero, urbildu zaitezte, eta ezagutu. Aurren hori bai, alokatu, eta probatu zer den mundu hori, gustatzen bazaizue, segita, nahi duzuena. Guk, hau bukatuko dugu. Hori da, hemen geruza oparo bat jarri du, bai? Alde batetik. Zakotea ondo. Hori da. Eta, bigarren ogia txigortu den honetan, hemen gainean, uraza, tapa. Eta hemen bakoitza nahi duen. Bai, baina, zakotea behintzat, bai, ala bai. Bai edo, bai. Eta lantaldea probatu du, eta han haude txundituta. Hemen, aguakatea. No, ondo. Bai, Patagonia aipatu horre, Kordobati Patagonera juntzala Marko, Patagonia aipatuta jendea etortze zeo, conquistador del fin del mundo gaur egun, lehen zer zan, el conquist Patagonia nolako bat, en Patagonia nolako bat. Eta hori etortze zaigu burura, eta ze hotzak eta pasatzen zituzten lehenengo ataletan orduan aniten zanean, da gaur egun, Karibean eta ze ikusik ez, orduan, izerritan ertzen eta lehen. Ados. Ondo agantzita. Hemendik konkiseko produktorari. Mundu namaiera ez dau Patagonia, ez dau Kariben. Goizutan da.
batzundako Ushuaia izango da, beste batzundako Afrikan hanberan Port Elizabeth, baina erromatarrak Galizian zehola Finisterra, uste zuten, ez, goztutan. Bueno. Eta han, alkate esan behar nuen, baina, merezi, berak, gure kamara bikain eta onenetako bat. Goizutarra, hemen. Entzun, oain, minutu ez, segundu batzutako isilune bat, zakote, bai. Hau da, aingeruen musika. Tori zigor. Eskerrik asko zuei, bertan izateagatik gurekin badakizue bihar gehiago, beste errezeta batekin, bai? Eta kontu pilatekin, eta dena. Ondo izan? Muxu handi bat, eta beste muxu bat, Argentinaraino. Ete guau! Ah!